batean, ez dago baso bete ur hotza bezalakorik. Kaixo, Baxi naiz, zure esploratzaile espazial gogokoena. Eta gaur, uraren zikloari buruz hitz egingo dizuet. Bazenekien, edaten ari naizen ura duela 200 milioi urte baino gehiago, dinosaurioek edan zuten berbera dela? Eta zuk ezagutuko duzun berbera 50 urte barru. Jakingo duzuenez, lur planetako izaki bizidun guztiek ura behar dute bizirik irauteko. Landareek, zuhaitzek, eta noski animali eta izaki bizidun. Gaur egungo ura duela 4.000 milioi urte zegoen berdina da. Eta lur planetan zehar etengabe betaiatzen ari da. Hau da, uraren zikloa bezala ezagutzen duguna, baina malurra jakintzua da ur berdea birziklatzerako orduan. Erakutsiko dizuet. Eguzkiak lurra berotzean, ibaien, lakuen eta ozeanoko uraren temperatura igotzen da. Hori gertatzen denean, ur horren zati bat airean urrundu eta gasa bihurtzen. Gas honeri lurruna deritzo. Horri lurruntzea deitzen zaio. Ur lurruna airera igotzen denean, hoztu egiten da eta berriro ere tantatxo bihurtzen da. Horrela sortzen dira hodeiak. Prozesu honek kondentsazioa deitzen dio. Ur kopuru handia kondentsatzen denean, aireak ezin duen ezain beste ur tantatxo sostengatzen jarraitu, askatzen dira. Hainbat modutan gerta daiteke hori. Euri, kaskabarra, elur busti edo elurra forman. Eta prezipitazioa esaten dio. Prezipitazioa ez da bete atsegina. Bereziki kanpoan jolastu nahi baduzu, baina bai beharrezkoa. Ura lurrera erortzen da, eta era ezberdinetara biltzen da. Ekintza horri bilketa deitzen zaio. Ozeano, laku eta ibaietan eroritako ura berriro ere lurrunduko da, eta horrela hasiko da ziklo berria. Lurrak erortzen den ura zurgatzen eta zurgatzen du, eta lurrazpiko ur bihurtzen da. Landareek, animaliek eta gizakiek ur hori edateko erabiltzen du. Ura landaren gainean erortzen da ere, eta berriro lurruntzen da, landaren hostoen bidez. Eta baldakizu zer gertatzen den glasiarretan elur forman erortzen den urarekin? Parte bat izozten da glasiarra biziberretuz. Beste partea, ur likido bihurtzen da, eguzkiaren beroari esker, eta ibaiak elikatzen dira. Bai, horrela da. Ez dio azola ura non erortzen den. Etengabe birziklatzen da. Zure planeta itzela da. Gaur, izaki guztiek bizitzeko ura behar dutela ikasi dugu. 4.000 milioi urtetan zehar lurreko ura berbera izan da. Urte guzti hauetan zehar, ura etengabe lurrundu egin da, hodeiak sortuz. Eta berriro ere, erori izan da lurrera. Eta ozeano, lakuak eta ibaietan jaso izan da. Eta berriz, planetak ura birziklatzen jarraitzen du. Agur lagun, besarkada handia eta unibertso zoragarria ezagutzeko hurrengo abentura arte.